ni mire naiz. Amaia. Kaixo, Amaia. Urte eskotako. Berdin. Zerta biltza? Hemen Anaia Nikulutik. Ez nahiak hartzen dut, bai. Anaia Nikulutik? Bai. Betu, gozaltzeko da. Bai. Eta Anaian baserrian ondo, ba? Hortxe bertan, herrian. Ondo, orduan ez niak kilometro zero? Bueno, kilometro bat erdi. Kilometro bat erdi? Mendik herrira kilometro terdi dago. Vale, Bueno, bat laureun. Bat laureun, ez da bat terdi, bat laureun. Ego sortu horrezu hor? Bai, etxean. Betxu? Hemen txebarban? Bai, hortxe. Bueno, listo. Ez itxiatea. Ai, barkau, korrientia itelka ez da? Bueno, korrientia ez. Mania hori dut. Beti ateak itxitek egon bar dire. Zer ba? Por si acaso zeo zer sartzen bada. Zer adibidez? Ontza. Ontza? Bai. Ontza? Bai. Eta hori? Familiaren beldurrak edo familiaren historioa da, bai. Familiaren beldurrak ontzekin? Bai. Hau kontatu inberdiazu. Nire aita txika uste zuen, ontzak etxera inguratzen balin baziren, edo balkoian edo barrura sartzen balin baziren, etxeko norbait hilko zela. Amaia? Bai. Bai. Baina nola norbait hil? Pues familiako etxeko norbait, sinismen hori zuen aita txik. Baina hori gertatu zalako edo... Bueno. Gertatu dala? Bai. Egia dala? Bai. Eta hemen ontzak daude? Hor ikusi ditut. Baina ez dire ez teiatuan, ez balkoian, ez etxera sartu. Ai. Ontzak hau ez bakarrik ibiltzeia, ez da? Bai, hor bidean ikusi ditut haunitzetan. Baina momentuz, etxera ez dire urbildu. Bazpa ere, hau ondo etxita dago, ez da? Hau jeng lehiuak, bai, emendikan. Amaia! Hori ez dago itxita! Nahi bazu itxiko dut. Itxi, ni oso gaztian ez oitikan, favorez, Amaia. Hombre, hor sartzea, eta gero, kaput, ez. Oain bai. Listo. Oain ja lasai nago. Zure bai, ez da? Bai. Vale. Eta oain ze martxa? Fideltxo karrikut, ora, hola gurrekin ere gozalduko du. Fideltxo? Bai. Fideltxo ez da ontza izango, ez? Ui. Hau Fideltxo da? Hau alda Fideltxo? Bai. Ene Fideltxo. Haupa Fideltxo. Ze mozea. Ondo? Hola Fidel. Goze da. Bere gozari ekarri dugu. Ze jateu? Ogia. Ogia. Ai Fideltxo. Ai Fideltxo. Hartu dana. Eta galdera bat, Amaia. Bai. Izena Fideltxo ze ba? Fidel Castro nanto zakalako da? Fidelen aurpegia zuen, bai? Fidelen aurpegia zuen? Bai, erosi nuen aurpegia eta nuen hau Fidel. Asto baten Fidel aurpegia, a ber. Eta nik zerren aurpegia dakat. Zakit. Eta nolatan asto bat? Zegon nintzen, aizpata bere lagun batekin, joan ginen oporretara Marruekosera. Joan ginen landa ere mura, eta antzegoen parkin modukoa, asto parkin moduko bat. Asto parkin bat. Asto parkina? Bai. Eta... Parkineu aiten nahi zion asto. Lendabiziko kontaktua izan nuen astoekin, eta maite mindu nintzen. Eta nuen nahi dut asto bat. Eta hemen inoiz ikusi gabe altzenekan asto bat? Pues inguru hontan ez. Marruekosea joan berra asto bategatik enamoratzea, ez da? Baitut argazkiak. Ai. Baina zenbat asto daude hemen? Pileka. Marruekoseko asto parkina. Amaia bere lehenengo astoekin maite minduta. Normala. Ze politxea astotxo. Eta etxea torri eta astua nahi. Bai. Eta etxak baietz. Asiren ez ez. Ratzean zertako nahi zu asto bat. Bai, nahi zu asto bat erosi. Torri zen eta, Maia, saltzen dute astoa erratzun. Eta joan ginen ikustera astoa. Lartuko dugu Berlingoa. Eta Berlingoan sartu zenun astua? Bai. Benetan? Bai. Hemen? Favorez, etorrenea. Hemen ekarri zenuen Fidel? Bai. Baina hemen nola sartzea, asto bat? Txikia zen. Hombre, txikia ni naiz, baina astua ni baina pizkata handio izango zan. Sartu zen, primeran joan zen. A ber, zuek imaginau hemen Fidel, bale? Bastanea jun, hemen sartu, eta hemen txe Fidel. Nik ustez Fidel txopiskat zea daola, urduri jartzen nahi da. Bai. Ez da janari jakin da. Jarriko deunun baiten nahi dezu? Igual hor lotuko du. Hemen txe lotuko deu. Torri Fidel txo. Ui. Hemen. Aupa, kaixo. Aupa.
antes de conocerte, todo era triste. Zer da? Sin Entzute? ilusión. Aizu zein da? Maia? Amaia? Beste Amaia bat? Bai. Abre, apa, kaixo, egunon! Egunon. Bikote. Aupa, ze? Ongi. Iepa! Bueno, ni mire naiz. Ni Amaia. Ta zetorri zea, bisitan? Bisitan, eskutitzak eta kartzera postaria naiz. Ah, postaria? Bai. Hemen herriko postaria? Herriko, baiarako postaria eta beste baiara batzutakoa, bai. Baiara osoko postaria? Bai, gustora biltzen naiz, hola musika jarrita eta Bai. Baina, ze musika dago? Mexikanak eta ranchera gustoko ditut. Hau, Sheila Durkal da, bai. Sheila Durkal! Sheila Durkal atute. Aia! Venga, rancherita pa arriba! Ze, Fideltxo, zure begurekin! Bai! Rancherak zezate izu jendia rancherakin? Bat ere, hemen ohituta daude, herrian batez ere. Ja, ohituta daude, Bai, ezta. dantzatzea Vale. gustoko dugu. Horrek ez du esan nahi dantzari hona garenik, baina gustatzen zaigu dantzatzea. Ez dut antzauko aldeu pixka? Venga, dantzatuko. A ver, venga! Morazteko amor. Hoy quiero confesarte que solo tuyo, es mi corazón. Ole! Gero uste dute postarik ez dugula lanik egiten. Hori esango, gero, postariak ez duela lanik. Eta, zerta etorri zea, zekarri berdi oso, Bueno, bere notizionako txarrak. eskutitza, bere gauzak, karpetarekin jaisten ez banaiz notiziona dira normalean. Ah, eta zeotea ba, karpetan? Bueno, notifikazioak, orokorrean notizi txarrak. Boixisunak, ordaindu gabeko gauzak, eta olako historiak. Orduan batzutan- Marroiak. Txuria dira, baina marruti marroiak. Eta karpeta ze koloretakoa da? Marroia ere bai. Bai, marroia. Kakapila zuretzako, hori da. Marroirik ez dakazu. Ondo, Amaia. Amaiak aurrez, du marroik. Eta hemen inork ez gaitula ikusten gubilon artean. Nolakoa di hemen inguruko bailarako jendia? Bada denetik. Daude fitxatua daudenak eta bai. Ui, Fidelek ez sustu hartu du. Fidelek ikusten gautenean, etxe barrura sartzen dira. Benetan? Batzu, bai. Egitan? Bai. Iskuta goitea? Bai. Paketekin banator, haupa Amaia egunon! Karpetakin jeste manaiz. Orduan haupa etxe beste bat itegu ez, da? Etxian sartu eta ateik iriki ez. Ba, mezu bat bialdu jozu jende horri mesedez. Atia irikitzea ez duen oiai eta iskutatzea nahi. Ireki eta karpetakin etortzen naizelai, paketekin bezain irrifartxu atera, etxetik favorez, bale? Karpeta hartu, sinatu eta hala ba. Piskat mantxoago gidatu urrengo batean. Zertuaz, beraka? Herrira noa, eramango zaitu nahi baduzu. Amaia, eskerrik asko. Muxu bat. Eta, Fideltxo, agurre cariño. Zurire musu. Desde que tú llegaste, me enamoraste de tu amor. Vale, agur Fideltxo. Quiero confesarte que solo tuyo es mi corazón. Markatu, Oain bai. 100 metro inditut, eta oain bai, esan dezakegu, esne hau kilometro eta erdikoa dela. Bai, aixen dugu! Oso no! Bueno, eta, Neon. Momentu bat, Markatu. Hau da, ez ustekuak. Ai, Amaia. Oain bai, oain jala zaina, ontza ez da sartuko. Eskerrak. Claro, Amaia, oain zurekin egon nintzanetik, horri biltzen naiz kaletik, ate guztiak itxita daude, leio guztiak itxita daude, zesto aina pentsatzen bez, zoratzen hazitan hola. Bueno, eta hange biltzala hitzeiten, Amaia, Fidel, ni, eta zea, ba, beste Amaia etorri zan? Postarila, rantxera dantzatzen. Amaia biltzea, bailara guztian alde batetik bestea, marroiak repartitzen. Bueno, marroiak, karpeta marroiak, ez da? Bai. Eta esaten du jendeak ez diola aterik irikitzen? Karpeta marroiakin juten dalako. Hori zuk ustezu, Amaia. Bai. Baina bakizu benetan zehatidan? Ez. Benetan da, ontza sartzeko bildura dakatelako. Eskerrik asko!